visto, ¿no? No me he visto, corazón. Los míos no hacen nada. Aguanta bien.
ongi etorria ematen diogun bitartean, mesedez egin lekua hemen dantzariek berea egiteko. ¿Bai? Hacemos sitio, por favor, mientras entra la calejira, para que tengan sitio los danzaris y las danzaris para bailar. Bueno, eguerdion, ongi etorriak bertze urte batean. Orreaga Fundazioak antolatzen duen ekitaldi apal honi. Nafarroen biltzarra, Euskararen eguna, ere bai, hurrengo urtetik aurrera hegoaldeko euskaldun guztiok ospatzen dugun elkarrekin polita izango litzateke. Momentuz, Nafarro jai daukagu, jai eguna ospatuko dugu Nafarroen biltzarra honetan. Aurtengo leloa, Nafarroa bere eskubide eta askatasunen alde. Eskubide horiek, askatasun horiek lapurtu dizkigute urte eta urtetan zehar, mendetan zehar. Batzutan, begiristan, oso argi, eraso handiek bidez, gudak eta bar, bertze bat dago estado, pues del sombrero de macho, 2 comunidades autónomas. Cuando pases por el tiempo y se haya olvidado el truco, poco te agarras al escote, que es algo que nos gusta hacer, pagamos ese momento.
2008ko lehenengo kontesaria Yolanda Martina Angulori eman nahi dio. Bere bizitza politikoan Nafarroako aurrezkuntza eta ere bai Nafarroaren eskubideak zabaltzeari. Nafarroaren kultura, historia, hizkuntza, lurraldetasuna eta abar bukatu. A la persona que en su prolongada vida política se ha distinguido por el desmantelamiento de la Caja de Ahorros de Navarra, así como también la identidad y los derechos ciudadanos, como son la cultura, la historia, el idioma, la territorialidad. Yolanda Martina Angulo, presidenta de la República de Navarra y miembro de la Unión del Pueblo de Navarra. Bueno, y queremos entregar el premio Mariscal de Navarra a alguien mucho más agradable que sí ha venido a recoger el premio, al grupo de danzas Hortzada Taldea. Gurekin mila esker. Serenidad y
Amen.
Haizearen ibiltoki zabal esirik gabea Nafarroa arragoa Sua eta ura Ondaira urratu baten Oihartzun oiukatua Amets bat baino gehiago Ez oparotasun osoa Nahiaren eta ezinaren burrukatoki ekaitzez betea Nahiaren eta ezinaren burrukatoki ekaitzez betea Nafarroa arragoa Matxetan gari Maitasun eta gorroto gezurreta egia gurea Nafarroa arragoa Lurberoen sabele mankorra Eta goiko mendiotzen mendetako loa Eta goiko mendiotzen mendetako loa Nafarroa, Nafarroa Zur eta eroa Lurrik maitatuena Hormari gabe utzitako etxea Erreka gardenen negarrez Ibai lodietara Isurtzen ari den odol bustikorraren iturri bizia Nafarroa arragoa Izen bat eta oinarri Eta oinaze Eta bidean zure bila ibiltzea Inudiek usaitzen dituzten Arritxigorrezko bidetan gora